jartzea da siguientzi. Ez. Bueno, ez da gatxaren. Hemen arrezka bat azio. Zutela, txapela da. Zertu netxe. Eta malauko bertso egunean bertsoa kritikatzen egon beharrian afaldu eta gero barraren aurrian taldea osatu zan behatzik aldian taldea osatu zan behatzik aldian. Araba buenun mozkorra gizona zan, etxea da dana landu duen nila. Etxea da gondi. Bueno, eta gerora, Alaxio sortu genuen taldia, kostaldean bizidian bi urretxua eta neoni. Eta gero esan ziguten gabilarrak eta gasteiztarrak izango ziala gure kontrario. Bueno, kantukide esaten da. Eta zeituko tedi horiek? Jakin dugu, arabar batek, Ricardo González de Duranak baumen daukala kolekzio oso famoso bat. Pegatina kolekzio ospetsua. Baina pegatina denetan bat, omen dauka preferentea. Zenbat dira lau bat, hiru bost zazpi. Zenbat dira lau bat, hiru bost zazpi. Kolekzioan badauka, kolekzioan falta da, pegatina bat bai noski. Zein falta zaio ba. Zahorrekoa. Zein falta zaio ba. Laborala. Zein falta zaio ba. Eroski. Asmoak, esperantzak, justizia, bakea, dirua, bueltatzea, zer dira faltsuak, mitoak, itzutxak. Oia. Bueno, gaur agurra estopeo dugu. Otamendi tripako minez gehiago horaka. Triste nogeta. Hoxe, agurra estopeo dugu, Baserriko, nola du baserretiak izena? Elosita baserriko semia, etxe gehatu ala. Behantza genuen kantu bat, preparatu bat, eta... Behitxo gehatu digute, eta beraz. Oi, Otamendi, zerrintzen eta nonago. Zazpigarren probintzira deserriratua. Etxitzera behartua. Txapelketak irabaztera behartua. Zer bildurez ez alduka iala adorerik ire sorterira itzultzeko. Eta, Benito Lertxundik ere kanta bat egin ziren, Felipe Zelaietari. Ni olentzen honaiz. Hala duzena kantua, Baina lasai, Felipe, instrumentala da kantua. Bueno, eta Galiliarrak. Asialtzate urtengo bertxomugirako preparatzen. Ze simpatikok lehen urteko guardia zibilek. Baina alakoik, ba aldao ba. Oi baldoa, oi baldoa, hitzetik hortzea aurkezten.
jarriko ditu meritoa. Hau da Guardia Zibilen lurralde mankorra, 25 minutu bertso zaleentzat. Porto bat laburra edata, pentsa zazu aspertu ginaren ata. Hitzetik hortzen aurkezten jarriko ditu meritoa. Banderola gorrita hori udaletxean hor dago zintzilik. Jarri zuen madarikatuaren izena nahi dut, izena nahi dut. Bera omen da bandera, balkoian utzi zuen madarikatua. Oigorka maiz, bera omen da bandera, balkoian utzi zuen madarikatua. Eta beste buruz ze esan jakinez, eta Gabiriko gehien lagun txibato bati deitu genion. Haren hitzak dien, ustezko guapok da bertxodan eskaxa. Ustezko lagun eskaxa zuena. Bertso eskolara astero, ez dira joaten gero. Oierrogeita 12 urtekin eskubaloia utzita, gol sartzen hain gaizki bilita, nola Kristo izan aizaita. Bertso eskolara astero, Ez dira joaten gero. Inautez dantzan ta ez pelotan, baina dauka amodio. Isilik geratzen maiz, aurreskuak ez di balio. Bertso eskolara astero, ez gera joaten gero. Bertso eskolara astero, ez gera joaten gero. Bueno, ez gera joaten gero, ez ginek goten leheno, eta ez gera gehiago jungo. Baina, eskerrak martxoan bertxoi, eta behin antolatzaileei, gu ezelako kalabidaretzako lekua dutelako. Eta hori eskerrak, ez dio gutziko sekula kantatzeari. Zergatik utzi, behar ote diot, zergatik utzi kantatzeari. Zergatik utzi, behar ote diot, zergatik utzi kantatzeari. Kutxillo azken bizitzen da. Lehenengo taldea, lehenengo potato taldea hasikoa. Eta, lehen aztezat esatea eskerrak ematea Gabiriko estatui, Gabiriko bertso eskolai,